Euskal Herria Bildutik hilabeteak egin ditugu Kutxabanken kontrol sozial eta publikoa berma daitekela aldarrikatzen eta horretarako urratsak eman zitezela exigitzen. Modu horretara guztionak diren kutxa publikoen eta Kutxabanken privatizazioa saihesteko. Demora honetan guztian ezezkoa baino ez ditugu jaso. Hori ezinezkoa zela, erantzun digute beti, legeak bestelakoa agintzen duela argudiatuz. Gipuzkoako Foru Aldundiak eskatuta egindako txosten juridikoak ordea, agerian utzi du badaudela alternatiba errealak hiru herrialdetako kutxak izaera publikoa izaten jarraitu dezaten. Hau da, Euskal Herria Bildutik hainbeste denboran esan eta aldarrikatu duguna posible da. Gipuzkoako Foru Aldundiak eskatuta egindako txosten juridikoak agerian uzten duena eta euskal jendarteari eskaintzen dion aukera ezin da bazterrean utzi. Kutxak euskal instituzioen eta euskal herritarren ekimenaren eta lanaren fruituak dira. Kutxak eta Kutxabank beraz gaur egun diren finantza erakunde baliagarriak eta bideragarriak badira euskal jendarte osoaren inplikazioa eta borondatea egon delako da izan da eta izango da. Jabeko publikoa eta izaera soziala izan da, lortu dute kutxek eta Kutxabankek orain direna izatea beraz. Neurri horretan, EAJ-ak, PP-ek eta PSE-ek, komisionesekin lagunarekin baina, bestelako asmoak dituzte Kutxabankentzat. Pairatzen ari garen krisi ekonomikoa aitzakia bezala hartuta eta Europako batasunetik datorren aginpide batean ezkutatuta, Kutxabanken jabegoa esku pribatuen esku utzi nahi dute. Horren ondorioak erabat kaltegarriak eta tamalgarriak dira euskal jendartearentzat. Gure herriaren ekonomiaren egonkortasunerako funtsezkoa den tresna da Kutxabank, hori ezin dugu inolako momentutan ahaztu. Baina bere kontrol publikoa izatearen bermea galduko dugu eta horrekin batera bere izaera soziala eta jendarteari egin diezaioken ekarpena ere kolokan geratzen da aipatutako bideari eutxizkeo eta aipatutako helburuei eutxizkeo EAJ-ak, PP-ek, PSE-ek eta komisionesek. Kutxabank privatizatzea beste aukerarik etzegola esaten aritu die etengabe EAJ, Partido Popularra eta PSE. Gezurretan aritu direla demostratu du orain baina Gipuzkoako Foru Aldundiak eskatutako txosten juridiko horren baitan. Posible da Kutxabanken jabetza publikoa izatea. Posible da bere izaera soziala mantentzea. Posible da euskal jendarteak eta euskal ekonomiak bere etorkizunerako funtsezkoa duen finantza tresna mantentzea. Posible da, baina borondate politiko argia behar da horretarako. Horregatik, beren jarrera aldatzera eta Kutxabanken privatizazioa gelditzeko dei zuzena egin nahi diegu EAJ-ari, Partido Popularrari, PSE-ri eta komisioneseri. Frogatu eginda Kutxabank publikoa izaten jarraitzeko berme legal, serio eta fidagarriak egon badaudela. Alternatiba maiganean dago eta gauzagarria da gainea. Legealdetik jada ez dago aitzakiarik beraz. EAJ-ari, PP-ri eta PSE-ri dagoki orain erabaki hartzea alamuzin egitea berriro ere. Edo izaera sozial eta jabego publikoa bermatua izango duen Kutxabanken alde egiten dute, edo euskal jendartearen ondarean den Kutxabank finantza oligarkien esku uzten dute. Erabakia momentu honetan beraiei dagokie. Zentzu horretan, interpelazio zuzena egin nahi diogu EAJ-ari. Euskal Herria egunez eguneko jardunarekin eraikitzen baita. Euskal Herria egunero hartzen diren erabaki xume zein handiekin eraikitzen baita. Eta euskal ekonomiak eta euskal herritarron orainak eta etorkizunak finantza erakunde indartsua izatea eskatzen baitigute, kontrol publikoa bermatua izango duena, herritarren eta euskal ekonomiaren interesak lehenetsiko dituena eta ez gutxi batzuen interes ezkutuak babestuko dituen finantza entitatearen alde egin behar baitugu. Euskal Herriak eta euskal jendarteak Kutxabank publikoa nahi du eta behar du. Etxegabetzerik burutuko ez duen Kutxabank publikoa. IRPH bezalako indize maltzurrik aplikatuko ez dituen Kutxabank publikoa. Herri honen ehun produktiboa inbertituko duena, enpresa eta kooperatiba txiki eta ertainak lagunduz, erakunde publikoen egitasmoak lagunduz. Herrigintza eginez azken batean. Aitzakia legal guztiak beraz alboratuta
EAJ-aren esku dago Euskal Herriaren eraikuntzan beste urrats garrantzitsu bat ematea. Borondate politikoak badu eta herritarroen interesa persona gutxi batzuen interesen gainetik jartzea erabakitzen badu, ondoan izango du Euskal Herria Bildu. Parez pare zabaldu zaigun aukerak merezi duela usten dugu eta beraz enplazamendua mai gainean dakate.